Gizarte zerbitzuei buruzko Euskal Legearen onarpenak aldaketa nabarmen bat ondorioztatu zuen. Ondorioztatu zuen gizarte zerbitzuei dagokionez. Paradigma aldaketa bat izan zen. Laguntza bat izatetik, eskubide izatera, pasatu zen gizarte zerbitzuak eskuratzena. La Ley de Servicios Sociales, aprobada por el Parlamento Vasco en 2008, supuso un cambio de paradigma. Del concepto asistencial de los servicios sociales pasamos al derecho a los servicios y prestaciones sociales. El objetivo de la ley era la regulación y ordenación del sistema vasco de servicios sociales como cuarto pilar del estado de bienestar. Ese edonolako aldaketa. Eta segurazki, oraindik barneratuta ez dugun aldaketa da. Legearen testuan eman zen aldaketa, baina beste arlo askotan bezala, legean agertu bai, baina bertan agitutako errealitatean gauzatu ahal izateko legea garatu behar. Eta EAeko gizarte zerbitzuen legea oraindik garatzen ari gara. Ez da erronka makala, baina nahi zuzen horregatik, Bildutik behin eta berriro azpimarratzen ari gara, Bizkaiko gizarte zerbitzuen mapa garatzearen behar. La Ley Vasca de Servicios Sociales obliga a las administraciones públicas vascas a promover y garantizar el acceso a las prestaciones y servicios incluidas en su catálogo como un derecho subjetivo, exigible ante los tribunales a partir del 25 de diciembre de 2016. Horretarako lehenengo urratsa gizarte zerbitzuen euskal sistemaren prestazio eta zerbitzuen zorroari buruzko dekretua argitaratzea zen, eta hori egin zen 2015ko urriaren 29. Bigarren urratsa 2015ko abenduan Eusko Jaurlaritzak onartu zuen gizarte zerbitzuen plan estrategikoa 2016-2019 legearen 25 artikulua betez. Horrela dio 25 artikuluak. 4 urtez behin Eusko Jaurlaritzak bere koordinazio eskumenak erabiliz gizarte zerbitzuen plan estrategikoa egingo du foru aldundiekin eta udalekin koordinaturik. Plan horren bidez, planifikatuko ditu gizarte zerbitzuen euskal sistemaren helburuak lortzeko beharrezkoak diren prestazioak, zerbitzuak, programak eta bestelako jarduera. Hau da, plan estrategikoa planifikazio tresna da. Eta bertan agertzen denez, planaren helburuetariko bada EAE osoan bermatu behar dela gizarte eta prestazio berberak eskuratu ahal izango direla eskubide subjektibo gisa 2016ko abenduaren 25 aurrera. EAE babes maila homogeneoak lortze aldera bi urrats planteatzen dira. Lehenengoa 2017ko urriaren batean zerbitzu eta prestazio guztiak gutxienez EAEko batez besteko estatura mailaren 80an kokatzen direla bermatzea. Eta bigarrena 2020ko urriaren batean EAEko batez besteko estatura mailaren 85an kokatzea. Irizpide hauen arabera osatu zen EAEko gizarte zerbitzuen mapa, plan estrategikoaren atal batena. Nun 2017ko urriaren batean lurralde historiko bakoitzeko beharrezkoak diren estatura maila eta plazak edo pertsonak zehazten diren. Plan estrategikoa planifikazio tresna denez, jarraipena egiteko eta ebaluatzeko tresna nagusiak ere zehazten dira. Beraien artean, ertaineko izaera izango duen planaren ebaluazio txostena, 2017ko lehen seilekoan egin behar dena. Ebaluazio horrek aztertu beharko ditu planaren ekintzen implementazioa eta 2017ko urriaren baterako mapan zehazten ziren helburuen betetze maila, lurralde ezberdinetan, tartean Bizkaia maila. Eta ebaluazio hori lotuta planteatu dugu gaurko hitzaldia. Ez dugu planteatzen gizarte zerbitzuen euskal sistemaren prestazio eta zerbitzu guztien ebaluazio egitea ezinezkoa baita. Horregatik hitzalduna mugatu dugu aldundiaren eskumenak diren eta autonomia mugek eragindako premiei erantzuteko adinekoentzako zerbitzuen eta prestazioen ebaluazioa. Zehazki plan estrategikoaren 16 taulan agertzen direla. La interpelación la planteamos a nivel de evaluar el desarrollo de los servicios y prestaciones para personas mayores con limitaciones de autonomía. Servicios que son centro de día, centro de noche, residencias y servicio de respiro, y prestaciones para el cuidado del entorno familiar y para facilitar el acceso a unas técnicas no recuperables o la realización de adaptaciones en el medio habitual de convivencia. Eta eskatzen dioguna gizartegintzari, diputatu Andreari, hauxe da, zerbitzu hauek
eta prestazio hauek kontuan hartuz, zein da gizarte-ekintza sailak egiten duen betetze mailaren ebaluazioa plan estrategikoak zehazturikoaren arabera. Eta hasiko naiz banan-banan, eguneko sektorak. Eremua arloa da, 24 arlo daude Bizkaian. Ezagutzen dugu egungo egoera, idatziz eskatu dugulako. 1.310 plaza daude eguneko zentroetan. 1.310. Ez 1.384. Zuek erantzuten duzuen moduan, ezin direlako sartu zerbitzuari loturiko 84 prestazio. Eta eguneko zentroen banaketa oso desorekatua da 24 arloen artean. Uribe Kosta, Busturialdean eta Mundialdean ez dago eguneko zentro plazatik. Estatura, 0. Beste 10 eskualdetan, estatura maila dago, plan estrategikoak finkaturiko 0,5 estatura mailaren azpitik. Beraien artean, Durango arloa 0,21 estatura du, hau da, azpitik. Eta 11 arloetan, estatura maila horretatik gora. Nola planteatzen du Bizkaiko Foru Aldundiak plan estrategikoaren estatura mailera llegatzea? Bakarrik ezagutzen dugu, pasaren atzainean izandako batzorderatzean aurkeztutakoa. 1.506 plazak egon beharko direla. Baina kopuru hori emanda dago Bizkaia osorako eta eguneko zentroen eremua arloa da. Beraz, nola banatu behar dira plaza horiek arloen artean? Estatura handia dutenen kasuan hitz egingo dira eguneko zentroa? Zein da Bizkaiko Foru Aldundiak zerbitzu honen garapenaren inguruan duen ebaluazioa? Zer egin da eta zer falta da egiteko? Gaueko zentroa. Galdetuta ere horrelako erantzuna jaso dugu. En la actualidad no existe específicamente un servicio de noche para personas mayores o personas con discapacidad. Si bien se financian estancias residenciales tanto para personas mayores como con discapacidad de forma temporal o permanente. Ez dago, eta esaten duzue, finantzatzen duzuela. Zein da finanziazio hori? Osoa? Ala berriro esaten duzuen zerbitzua loturiko prestazioa. Plan estrategikoaren arabera, 25 plaza behar dira herrialde mailan. Noizko pentsatzen duzuen plaza horiek sortzea? Egoitza zentroa. Aurreko plenoan honetaz aritu nintzen eta ez dute errepikatuko, baina bai egoak batzuk. Otsaileko batzordean esan zenuen. La proyección de plazas en residencias es de 6.169 en el mapa de Bizkaia. Una cifra superada por la actual red si a ella le sumamos las personas que cobran además la prestación económica vinculada al servicio. Y guztioi bereziki hemengo inguruko alkateak ordezkariei. Gizarte zerbitzuei buruzko Euskal Legearen onarpenak aldaketa nabarmen bat ondorioztatu zuen. Ondorioztatu zuen gizarte zerbitzuei dagokionez. Paradigma aldaketa bat izan zen. Laguntza bat izatetik, eskubide izatera, pasatu zen gizarte zerbitzuak eskuratzea. La Ley de Servicios Sociales, aprobada por el Parlamento Vasco en 2008, supuso un cambio de paradigma. Del concepto asistencial de los servicios sociales pasamos al derecho a los servicios y prestaciones sociales. El objetivo de la ley era la regulación y ordenación del sistema vasco de servicios sociales como cuarto pilar del estado de bienestar. Ese edo nolako aldaketa. Eta segurazki, oraindik barneratuta ez dugun aldaketa da. Legearen testuan eman zen aldaketa, baina beste arlo askotan bezala, legean agertu bai, baina bertan agitutakoa errealitatean gauzatu ahal izateko legea garatu behar. Eta EAeko gizarte zerbitzuen legea oraindik garatzen ari gara. Ez da erronka makala, baina nahi zuzen horregatik, Bildutik behin eta berriro azpimarratzen ari gara Bizkaiko gizarte zerbitzuen mapa garatzearen behar. La Ley Vasca de Servicios Sociales obliga a las administraciones públicas vascas a promover y garantizar el acceso a las prestaciones y servicios incluidas en su catálogo como un derecho subjetivo, exigible ante los tribunales a partir del 25 de diciembre de 2016. Horretarako lehenengo urratsa gizarte zerbitzuen euskal sistemaren prestazio eta zerbitzuen zorroari buruzko dekretua argitaratzea zen, eta hori egin zen 2015ko urriaren 29. Bigarren urratsa 2015ko abenduan Eusko Jaurlaritzak onartu zuen gizarte zerbitzuen plan estrategikoa 2016-2019 legearen 25 artikulua betez. Horrela dio 25 artikuluak. 4 urtez behin Eusko Jaurlaritzak bere koordinazio eskumenak erabiliz
Gizarte zerbitzuen plan estrategikoa egingo du foru aldundiekin eta udalekin koordinaturik. Plan horren bidez, planifikatuko ditu gizarte zerbitzuen euskal sistemaren helburuak lortzeko beharrezkoak diren prestazioak, zerbitzuak, programak eta bestelako jarduerak. Hau da, plan estrategikoa planifikazio tresna da. Eta bertan agertzen denez, planaren helburuetariko bada EAE osoan bermatu behar dela gizarte eta prestazio berberak eskuratu ahal izango direla eskubide subjektibo gisa 2016ko abenduaren 25-etik aurrera. EAE babes maila homogeneoak lortze aldera bi urrats planteatzen dira. Lehenengoa 2017ko urtarrilaren batean zerbitzu eta prestazio guztiak gutxienez EAEko batez besteko estatura mailaren 80an kokatzen direla bermatzea. Eta bigarrena, 2020ko urtarrilaren batean EAEko batez besteko estatura mailaren 85an kokatzea. Irizpide hauen arabera osatu zen EAEko gizarte zerbitzuen mapa, plan estrategikoaren atal batena. Nun 2017ko urtarrilaren batean lurralde historiko bakoitzeko beharrezkoak diren estatura maila eta plazak edo pertsonak zehazten diren. Plan estrategikoa planifikazio tresna denez, jarraipena egiteko eta ebaluatzeko tresna nagusiak ere zehazten dira. Beraien artean, ertaineko izaera izango duen planaren ebaluazio txostena, 2017ko lehen seilekoan egin behar dena. Ebaluazio horrek aztertu beharko ditu planaren ekintzen implementazioa eta 2017ko urtarrilaren baterako mapan zehazten ziren helburuen betetze maila, lurralde ezberdinetan, tartean Bizkaian. Eta ebaluazio hori lotuta planteatu dugu gaurko hitzaldia. Ez dugu planteatzen gizarte zerbitzuen euskal sistemaren prestazio eta zerbitzu guztien ebaluazio egitea ezinezkoa baita. Horregatik hitzaldia mugatu dugu aldundiaren eskumenak diren eta autonomia mugek eragindako premiei erantzuteko adinekoentzako zerbitzuen eta prestazioen ebaluazioa. Zehazki plan estrategikoaren 16 tablan agertzen diren. La interpelación la planteamos a nivel de evaluar el desarrollo de los servicios y prestaciones para personas mayores con limitaciones de autonomía. Servicios que son centro de día, centro de noche, residencias y servicio de respiro, y prestaciones para el cuidado del entorno familiar y para facilitar el acceso a unas técnicas no recuperables o la realización de adaptaciones en el medio habitual de convivencia. Eta eskatzen dioguna gizartegintzari diputatu Andreari, hauxe da, zerbitzu hauek eta prestazio hauek kontuan hartuz, zein da gizartegintza sailak egiten duen betetze mailaren ebaluazioa plan estrategikoak zehaztutikoaren arabera. Eta hasiko naiz banan, eguneko sektorak. Eremua arloa da. 24 arloa daude Bizkaian. Ezagutzen dugu egungo egoera, idatziz eskatu dugulako. 1.310 plaza daude eguneko zentroetan. 1.310. Ez 1.394. Zuek erantzuten duzuen moduan, ezin direlako sartu zerbitzuari loturiko 84 prestazio. Eta eguneko zentroen banaketa oso desorekatua da 24 arloen artean. Uribe Kosta Busturialdean eta Mundialdean ez dago eguneko zentro plazatik. Estatura 0. Beste 10 eskualdetan estatura maila dago plan estrategikoak finkaturiko 0,5 estatura mailaren azpitik. Beraien artean, Durango arloa 0,21 estatura du, hau da, azpitik. Eta 11 arloetan estatura maila horretatiko. Nola planteatzen du Bizkaiko foru aldundiak plan estrategikoaren estatura mailera llegatzea? Bakarrik ezagutzen dugu, pasaren otsailean izandako batzorderatzean aurkeztutakoa. 1.506 plazak egon beharko direla. Baina kopuru hori emanda dago Bizkaia osorako eta eguneko zentroen eremua arloa da. Beraz, nola banatu behar dira plaza horiek arloen artean? Estatura handia dutenen kasuan egingo dira eguneko zentroak? Zein da Bizkaiko foru aldundiak zerbitzu honen garapenaren inguruan duen ebaluazioa? Zer egin da eta zeren falta da egiteko? Gaueko zentroa. Galdetuta ere horrelako erantzuna jaso dugu. En la actualidad no existe específicamente un servicio de noche para personas mayores o personas con discapacidad.
Si bien se financian estancias residenciales tanto para personas mayores como con discapacidad de forma temporal o permanente. Ez dago, eta esaten duzue, finantzatzen duzuela. Zein da finanziazio hori? Osoa? Ala berriro esaten duzuen zerbitzuan loturiko prestazioa. Plan estrategikoaren arabera, 25 plaza behar dira herrialde mailan. Noizko pentsatzen duzuen plaza horiek sortzea? Egoitza zentro. Aurreko plenoan honetaz aritu nintzen eta ez dute errepikatuko, baina bai egoak batzuk. Otsaileko batzordean esan zenuen. La proyección de plazas en residencias es de 6.169 en el mapa de Vizcaya. Una cifra superada por la actual red si a ella le sumamos las personas que cobran además la prestación económica vinculada al servicio. Y en todo caso Vizcaya cuenta con esas plazas, puesto que hay más de 10.000 plazas autorizadas en el territorio. Ia ados jartzen garen behintzat legeak eta dekretuak aplikatutakoaz. No se puede incluir la prestación vinculada al servicio. Lo gozo de que si a ella le sumamos es ir contra el decreto. Dice que hay más de 10.000 plazas autorizadas. ¿Qué quiere usted decir? ¿Que garantizar el derecho a acceder a una residencia es decir a la persona dependiente que se pague una residencia privada y ya se le ayudará con 400 o 800 euros? Mire, señora diputada, el derecho subjetivo reconocido por la Ley Vasca de Servicios Sociales supone que la Administración, en este caso la Diputación Foral de Vizcaya, tiene que garantizar a esa persona una plaza en una residencia, no privada, sino de responsabilidad pública, como ustedes les llaman. Y no hay 10.000 plazas de responsabilidad pública. Hay 5.110, según su respuesta de marzo. Taberero de oro. Egoitzei dagokien eremua arloa da. Beraz, estaduna minimoa bermatu behar da 24 arloetan. Eta momentuz, bakarrik 9 arloetan dago estaduna maila minimoa bermatuta. Eta horien artean ez dago Durangoko arloa. Durango, estaduna maila 1,8 da. Beraz, zein da Bizkaiko Foru Aldundiak zerbitzu honen betetze mailaren buruz egiten duen ebaluazioa? Zer egintan zer falta egiteko? Atzerenenako zerbitzua. Berriro, galdetuta ondoko erantzuna jaso genuen. El servicio de respiro, centros de día o fin de semana destinado a personas dependientes mayores, se presta en centros de titularidad foral que suman un total de 63 plazas. Baina kartera dekretuaren tipos fitzan horrela definitzen da atzerenerako zerbitzua. Zerbitzu honek aldi baterako egonaldiak eskaintzen dizkie egoitza zentroetan, eguneko zentroetan eta gaueko zentroetan. Hau da, ez da bakarrik asteburuetarako eguneko zentroetan eskaini behar. El servicio de respiro no es solo de fin de semana, ni solo en centros de día. Se deben ofertar estancias temporales más allá del fin de semana y también en residencias. Ya, por eso le preguntamos qué valoración hace la realizado hasta ahora y cuáles son los pasos que van a dar para. Erantzuteko txanda, Aldundiaren ordezkaria Sánchez Gómez Andrea, zurea da hitza. Presidenta Andrea, batzarkideak egunon berriz. Bildu taldeak ikandu egiten dit. Euskal Autonomia Erkidegoko gizarte zerbitzuen plan estrategiakoaren bitarteko ebaluaketaren berri eman dezala. Gero, zehetasun batzuk eskatzen ditu gizarte zerbitzuen zorroko zerbitzu batzuen garrapetaz. Señor Caregui, su intervención nada ha tenido que ver en su fase final con la interpelación que usted hace. Como le señalaba en euskera, me interpelaba sobre la evaluación intermedia del Plan Estratégico de Servicios Sociales de la Comunidad Autónoma Vasca y, bueno, y concretaba una serie de cuestiones en lo que formalmente ha presentado y ha registrado ante la Cámara. Por lo tanto, le voy a contestar a eso exactamente. Si quiere formular la interpelación en otro próximo pleno sobre el futuro, pues encantada de respondérsela, como he hecho en comisión y en otras ocasiones. Pero no nos hagamos trampas al solitario, por favor. Por lo tanto, bueno, como iba diciendo, me tomaré seguido un momento para marcar el documento estratégico en su contexto, que no es otro que el despliegue, como usted bien ha señalado, de la Ley Vasca de Servicios Sociales. Pero permítanme todos decirles que la potestad de realizar la evaluación del plan intermedia del plan estratégico aprobado por el propio Gobierno vasco es competencia de los órganos comunes de la Comunidad Autónoma de Euskadi y no de este.